Ditzut 37 eta erdi urte hemen Ibarko udaltzaingoan, azkenengo 6 urte udaltzainburu moduan, eta ja datorren astean jubilatuko naiz. Eta hemen dago Julen, udaltzainburu berriza, astelehenean hasi zen, eta Debatik etorri da, Deban egon da udaltzainburu moduan. Printzipioz hasi nintzen Zarautzen dakat plaza, eta Zarautzen 15 urte egin ditut udaltzain bezala, udaltzain lehen bezala ere bai urte batzuk. Eta gero, Debara pasan nintzen udaltzainburu bezala, ni 2 urte egon naiz, eta aukera berri hau suertatu da, eta hemen esperientzi berri baten bizitzea, erronka pertsonal bat, eta gogotsu. Bai, udaltzain asko, herria ere biztanle askokua, eta ilusioz beteta, eta hemen Javierrek indun lana jarraipena emateko goguakin.